Gracias.
Urrengoa, zestoak datoz, Iker Urreztia eta Nire Urreztia.
Igo Agiari urrekontordea, Ego Alekutu, Eraila Unibertsita, Azeri eta Ebatzeri. Urrengo publikoarekin dugu buruzko dekana, ezkutu eta iker zabala azpitik.
Zazpigarren ikotea, Katalin Osolata eta Mikel Artola Usurbilata.
Gazteen federazionalari egiten diogu, Jone Artearen eta Jonan Aramuru Aztegiari.
Bigarren gizonea, June Izagirre eta Jare Labaga. Iker Urrezulla eta Leire Urrezulla.
Hurrengo gibonea, nora izuru eta iketza bat.
zortzigarren bikotea, Mari Galvez eta Borja Manalo onentzera zutela. Eta azken portaren izan da,